eta etxe egoitza txiki, ez, e, eh, honetara eta politxo honetara etorri gara bizitan, baina nahi genuen aprobetsatu bizita hori baita ere, ba, datu batzuk emateko eta informazio bat emateko hain zuzen ere, ba, dagoeneko ja gizarte politikako itzarmen nagusiak eh, onartu ditugulako konseiluan, azkeneko asteetan, eta eh, horrekin, ba, pixka bat, eh, bueno, gure porbaldu eh, porbaldun honen aurrekontoren e, eh, laurdena ja onartzen dugu, berreun milioitik gorako eh, deialdia dira, ditzarmenak eta jadeialdiak, eta horrek esan nahi duena da, azkenean, ba, gipuzkoan, gizarte politiken inguruan, egin beharreko lan, importantenetakoak egin ditugula, e, aurten goan, bimieta emezortzean. Eta iaz baino, amasei milio gehiago izango dira, itzarmen hauek. Denera, zortzi mila lareun eta amar plaza izango dira, eta iaz baino, berreunda, berroita e, bost gehiago, e, irureunda bi zentroetan. E? hau izango ditzateke, irureunda bi zentruetako bat. E? e, ze arloetan gaude lanean, ba, alde batetik gaurkoan hemen bezala menpekotasuna duten e, adineko personak, beste datik baita ere desgaitasuna duten pertsonak, beste atal bat e, adingabeak, e, ba, e, momentu enten ba, e, plaza publikoan e, relevantzia ondia dukan arloa, eta gero baita ere ba, e, esklusioan edo bazterkerri arriskoan dauden pertsonak. Lau hartaloietan, ba, markatzen ditugu deialdiak eta egin beharreko kontuak, eta gure parte bintzet e, esan hori dela foru diak egiten duen gauzarek importantenetako bat, eta gaurkoan garantzia horre eman nahi genioke. Guk esango gonduke iru e, ba, erronka nagusi dauzkagula foru aldun ikuspeditik gizarte politiketan, lehenik eta behin ez dugu aztu behar gizartea zartze prozesu batean daukagula, eta zartze prozesu hori aurre egitea guztion artean dagu daukadun lehentasun importantenetako bat. Bigarrenoa da, bazterkerri arriskuan dauden pertsonen atala, oso zabala, perfil oso diferenteekin, eta gu daukagun impresioa da, arlo horri heldu behar la estrategia kolektibo batekin, lurralde osoak parte hartu behar, behar duela estrategia horretan, eta horretarako jarri dugun martxan elkarrekin izeneko programa bat. Elkarrekinek nahi duena da, bazterkerri arriskuan dauden pertsonen horiei, e, segimentu personalizatu bat egin, e, prestakuntza bat eskaini eta lan duin baterako bidea eskaini. Hori da elkarrikenen estrategia nagusia eta atal diferentetara aplikatzen duguna. Eta esan barra daukagu, kasu honetan, lau mila personatik gora e, hartuko dutela laguntza programa honen eskutik urtero. Eta gero, e, irugarren erronka nagusia izango litzateke sistema iraunkorra egin iraunkortasun hori da guretzako erronka importanteenatako bat, zahartze prozesu batean, gizarte politikek gerozta behar handigoa dituzten kontestu batean, e, gizarte politiken iraunkortasun hori guretzako ba, bektore importanteenetako bat, eta hori da erronka e, importante bat. Eta gero, beste, eta bukatzeko esango nuke, gaurkoan e, etxe zentruan egoitza honetan gaudela, eta aitatxe zentruak daukela baita ere eredu bat, ez? Eta eredu hori da pertsonen gan oso zentratua, eta baita ere ba, azkenean e, egoitza batek etxe, e, egoilarrak edukitza etxean e, dagoenaren inpresioa. Eta nik uste sistema osoak gizarte politiketan, eta bat ipa, pertsona nagusien hartatze sistema horrek transizio hori inbarra daukela. Askotan, egoitzetan, emate dizu inpresioa hospital baten zaudela. Eta transizioa eta berrikuntza justu izan behar da, aita etxe daukan eredu onuntz e, alegia, pertsonak bere etxean daudela e, sensazio hori edukitzea. Eta horretarako biztanda da, E, gizarte osoak, bolondre sistema batek eduki barra duka pixua, eta familiek eurek eduki barra dute pixua hondia, hemen daukaten bezala. Eta nik esango nuke, elkarlan horrek eta bolondre sistema horrek, eta azkenean iru sektoreak, ez, irabazi asmori gabeko, e, elkarteen presentzi horrek eta protagonismo horrek markatzen duela gipuzkoako eredua. Gizarte politikak kudeatzeko gipuzkoan daukogun eredua. E, la visita a la residencia etxe, e, la queremos aprovechar para poner en valor Un esfuerzo gigantesco que está haciendo el conjunto de la ciudadanía eh, y el, la sociedad guipuzcoana y la institución que yo represento. Estamos hablando de que las diferentes eh, bueno, pues, eh, eh, políticas, de, eh, desde la perspectiva de política social, que hablan sobre todo de personas mayores eh, dependientes, que hablan, de, ha, hablan también de personas con discapacidad y hablan también con, eh, de personas en riesgo de exclusión o menores en situación de desamparo, esas cuatro grandes áreas son las que concitan eh, todo lo que serían las convocatorias que hemos puesto en marcha eh, este año, eh, que tienen un monto total de 206 millones de euros en diferentes convenios, como decía, 16 millones más que el año pasado. Y además eh, que financian 8.410 plazas, 245 más que el año pasado, con lo cual se ve... Y se observa una transición, una evolución eh, hacia más residencias, más recursos, en un contexto, como decíamos, y los tre tres grandes retos que tiene la Diputación. En primer lugar, sería el envejecimiento de la población. Una sociedad más envejecida requiere una atención mayor para más personas, más recursos económicos y una mayor implicación del conjunto de la ciudadanía y de la sociedad. Y, en el caso de Guipúzcoa, de la sociedad organizada. No podemos olvidar que el modelo guipúzcoano, que nosotros defendemos y ponemos en valor, eh, cuenta sobre todo con una cooperación una colaboración entre la administración pública y una sociedad un tercer sector muy estructurado esa cooperación atiende como decía a un eh, incremento del envejecimiento de la población a un eh, también incremento en las necesidades de las personas en riesgo de exclusión todo ello desde una perspectiva de sostenibilidad económica Pues bien eh, nosotros seguimos apostando desde la diputación eh, en un modelo eh, centrado en las personas, como el de esta residencia, eh, Aita Eche. Eh, Y evidentemente nosotros, desde el punto de vista de las residencias eh, de las personas mayores, pensamos que eh, la transición debe ser hacia un modelo de atención, sobre todo eh, que eh, transite hacia eh, una impresión de, los, eh, bueno, pues de las personas residentes eh, con una sensación de que están en su propia casa. Eh. Muchas veces tenemos la sensación de que en las residencias hay una sensación, un clima hospitalario y eh, la evolución, la, in la innovación tiene que transitar precisamente hacia esa sensación de que están en su propia casa.